Hilabetetan lanean egon gera turismoari buruzko proposamen bat lantzen. Hilabete hoien ostean kalera atera nahi dugu, 100.000 ale atea ditugu, espero dugu Donostiako portale guztietara ailegatzea, kalean ere banatuko dugu, sare sozialen bidez ere banatuko dugu, eta turismoa Donostia eta Donostiarron neurrira deitu dugun proposamena da eskutartean daukaguna eta jendearekin konpartitu nahi duguna. Izan ere, Donostia betidanik hiri turistikoa izan da, nolabaiteko orekan bizi izan dena aktibitate hori eta Donostiarren jarduera eguneroko tasunaren artean. Baina azken boladan galdera kalean dago, zein da turismoaren muga? Gure ustez, muga hori da bizikalitatea, Donostiarren bizikalitatea. Muga da ia gure gaztek Donostian etxe bat alokatu edo erosi ahalko duten Donostiatik irten gabe. Muga da ia gure gustatzen zaizkigun zonaldeetan disfrutatzeko aukera daukagun, eta muga da ia sektorean lan egiten duten langileak baldintza honetan dauden. Beraz, ateratzen dugu proposamen hau, identifikatzen ditugu arazoak, proposamenak ere egiten ditugu, arazo horiei aurre egiteko neurriak jartzen ditugu, eta baita ere itzulketa sozialari buruz hitz egiten dugu. Uste dugu, bilatzen duguna dela hiri bat, lan, bizi eta disfrutatzeko hiri bat, eta horretarako proposamen irekia, integrala eta hiri osoari begirakoa egin dugu, eta orain espero duguna da jendearen iritzia jasotzea. Pisa turistikoen eskaintza klandestinoari buruz hitz egitea Euskal Herrian, bada fenomeno horretaz hitz egitea Donostian, Donostia badelako piso turistikoen eta piso turistiko klandestinoen epizentroa. Hemen daude piso turistikoen erdia eta hemen daude erroldatuta berez klandestinoak diren piso turistikoen erdia. Beraz, uste dugu eragina daukala, inpaktua daukala hiri hontan eta aurre egin behar zaio problematika horri. Gaur egun, elkargo autonomoan badaukagu tresna bat, fenomeno horri aurre egiteko, turismo legea, iaz aprobatu zena, eta badaukagu tresna berri bat, pasaden ekainaren 29an, legebiltzarrean, EH Bilduren ekimenez, proposamen bat, onartu zelako, etxebizitza turistikoen eskaintza klandestinoaren behinbetiko amaitzeko bide horri bat marrazten zuena. Bide horri horretan planteatzen da lehenengoz eta behin informazioa ahalik eta zehatzena izatea txosten baten bidez, hori eskatzen zaio Jaurlaritzari egin dezala, eta gero neurri informatiboen bidez eta elkarlanean udalekin eta eskaintza hori bide legaletatik egiten duten elkartekin, azken finean mundu guztiarengana heltzeko informazioa eta bete beharren inguruko informazioarekin, eta azken urrats horiek beteta, pentsatzen dugu turismo legeak aurre ikusten dituen neurriak ere, baita ere isunak eta neurri legalak hartu beharko direla, etxebizitza turistiko klandestinoen eskaintzarekin amaitzeko. Uste dugu, etxebizitza turistikoak egotea fenomeno berri bada, fenomeno berez ez du zertan txarra edo negatiba, guztiz negatiba izan behar, baina araututa egon behar du, inpaktu gehiegi ez izateko etxebizitza edo bizitzeko alokaeretan. Eta hortarako tresnak badaude, aipatu da moduan turismo legea existitzen da, eta badago parlamentuan aprobatutako bide horri hau. Pentsatzen dugu eta EH Bilduren partetik exigenteak izango gara bide horri hau aplikatzeakoan, uste dugulako Jaurlaritzan orain arte ez delako erakutsi beharrezkoa zen grina fenomeno hori aurre egiteko. Pasada urte bat turismo legea indarrean sartu zenetik eta oraindik piso turistiko ilegalak dira piso turistiko guztien erdia. Eta beraz, bide horri honekin argi daukagu zer egin behar den eta esan duan moduan exigenteak izango gara Jaurlaritzak betetako proposamen hau, betetzeko proposamen hau.